badakizue, gaur honetan papiroflesia, ea zen ateratzen den. Horre bat hartzen dugu eta erditik tolestatu. Goiko puntak erdira ekarri, gutxi gora bera, Entzuten ari garen abestia, itxasontzi baten, pirritx eta porrot. Erdira ekartzen ditugu eta papera, kanpora aldea ateratzen dugu izkinak tolestatuak. Hau, etxean egin behar duzu, Eta gero bideoak bidatzen badituzue, hobeto. Ikusteko nola ateratzen den, bale? Orain dator momentu zailenetakoa. Hau, hartu behar da eta horrela egin. Horrela tolestatu. Ikusi duzute? Horrela gaunden eta horrela utzi. Bale? Gero, alde batetik bestera etorri. Eta beste aldean, berdinak. Eta orain, erditik horrela egin. Eta azkenik, osoari ertzegin negar. Hemen dugu txalupa. Bertako kapitaina Angel Estevez, gure laguna. Hau da gure kapitaina. Ikusi behin batean zer pasatu zitzaien. Itxasotik zijoaztela, ekaitz batek, popan, jo. Eta zati bat, buskatu egin zuen, jendea erortzen hasi zen, eta ekaitz horrek berak, beste tximista batez, atzekaldeko arkua, aurrekaldeko arkua buskatu zuen. Barkua ja, begira nola zegoen. Eta beste batek hemengo punta buskatu zuen. Denak igarian joan ziren irrala eta badakizute antzera aurkitu zuten. Begira. Angel kapitainaren kamiseta! Hau izan da gaurko trukoa, espero dut gustatu izana. Hau Angel eskerrik asko eta eutxi goiari danok. Muxo handi bat!